Iñigo Urkulluren proposamenak, krisi eta larrialdi egoera sozial eta ekonomiko honetara eraman gaituzten politika berberak dira. Nazioarteko Moneta Funtsaren eta Europako Bankuaren politiken jarraipena baino ez dira. Edota Madrilen PPek eta PSOEk indarrean jarri dituzten politiken jarraipena hain zuzen. EAJak hasieratik babestu dituen politiken jarraipena. Proposamen multzo honek ez dio ez krisiari, ez herritarrek dituzten premia larriei erantzuten. Urkullu austeritateaz eta ezkutuko murrizketetaz hitz egiten ari da orain. Baina balantzea egin beharko luke eta urteetan bere alderdiak indarrean jarri dituen politika xahutzaileen datuak eman beharko lituzke. Zenbat ehunka milioi euro inbertitu dira erabilera eta bideragarritasun eskasa duten azpiegitura erraldoietan? Zerbitzu eta artatze soziala mantendu ahal izateko beharrezkoa den diru hori guztia nora joan da?